Gailurra Extrem perdido. Venga, guazen aurra! 300 kilometro eta guztira 8 etapa. 12 lehiakidek, Kantauri itsasoaren ertzean bideariekin eta Pirinioak zeharkatuko dituzte Monte Perdidoko gailurreraino ailegatzeko. Hor bertan dago. Etapa bakoitzean 40 kilometro inguru egin beharko dituzte eta taldeka lehiatuko dira. Egunero azken taldeak lehiakide bat galduko du. Ibilbidean 6 kameralarik lagunduko diete eta beraiek ere abentura honen zati garrantzitsu izango dira. Orain arte lehiakideek etxera Gari, Arantxi eta Ainitze bidali dituzte. Lehiak eta bere kabuz uzten lehena Sare izan zen, eta aurreko etapan Manuk ere gauza bera egin zuen. Urruti, haren taldekidea libre geratu zen. Helmugara heldu eta lehiakideek programan jarraitu zezala erabaki zuten. 7 korrikalari bakarrik geratzen dira. Seigarren eguna Perdidorako bidean. GR11 ari da pixkanaka, entresaka egiten eta korrikalariak bide baztarrean lagatzen. Lehena Sare izan zen kamioa uzten eta atzo Manuelek onaino iritsi naiz esan zuen. Gaur Pantikosa izango dugu helburu eta Pirinioek bideak bere lege zorrotza ezarriko dute. Martxan da Gailurra Extrem Perdido. Hostia, Inaut, hostia. Inaut, venga, joder! Inaut, macho! Bira non dauden. Ikusi duzu ze kalinto jaman duten hasieran? Zertako? Zertako. Venga. Txoin, joder, Txoin, eske minutu bi... Txoin, vamos. No, ez Txoin. Uste dut denak erratu egin diago. Hostia. Gaben, Dios. Beitu, arri. Hostia. Buru eta begiak, Tranquilidad, Una caída es perder carrera y la vida igual, Dios. Venga, Hostia, gaben, Dios. Oan ez du pena merezi aztea. Que no me aburras. Kontrolatu zean nodan kobo, ez? A ver, kamara bitxi bakean, bere lan egiten dago, Tranqui, lasen hau. Lehenbiziko taldea pasada eta une honetan, bi taldeen artean, 3 minutuko aldea da. Lasai, kobo, Bai, baina eske urru da, kojonauta. Mierda, ez da hemendik. Jotak, Eskatu arte. Animoen ara, ez da gertatze. ¡Fuego! Que hay que tirar de él un poco, que si no se caga, hay que tirar el gancho. Herida badakator, zan. A ber, pixkate, arrelatzen dan, Hostia. Burua gorra bai, baina mina izitek, Eta, a ber, guziko jo, Nanik ejatzen hemen daukadalako bat, bastarrean. Urruti da pixka negartia, osea, beti esaten du bezimina zagiz eta gero bat nahi dunean, Oso negartia. Oso negartia. Beti dago Eta bai, izkutua, nola pasatzen, baina... Nik uste baietz, Kontuz ibili beharrekoa da. Dani egon naz, hortik voltatxo bat emoten, eta ikusi ditut, 5 kolore. Osa que... kontuz ibili. Egunon. Egunon, Ibon. No, Borto, Garki. zenek enkarretu goldeo. Ona, Hori jende hona gaitxukilako, Espeziala. Egunon, kuadrilla. No. Zemuz gera. Ondo. Zazpilaun, urrutu izemuz. Eskerreko hankan tendinitis batekin, eta eskumako hankan atxo Garikin joan nintzenean topera 3 orduetan sartzeko, ez dintze txiki bat egin nuen. Bueno, orduan horrekatuta. Bai. Batetik erren kautia baino, bitatik kaski eta balde. Bitetik txarto eta burutik txarrau. Javier, zemuz, traktoriaren ze horiek, zapata horiek. Aditu, ia pixkanaka. Izak izurratzen. Baba hundik ez da, Javier? Bai, min ematei mina. Eta gero gezki apoiatzei eta gero beste launa eta zeak eta... Baina, bueno. Itzane, zu? Gaur animatuagoa. Bai? Zo pixka bajoia eman zidan, bai. Egon nintzen,
egarri asko pasa nun, deshidratazio pixkat, eta kalambreekin bukatu nun. Egunero esan da esan ari gara, denok dakigun zerbait, eta hala ere, zezenak harrapatu egiten gaitu. Ura, eta ura, eta berrize ura. Gaurko etapa, GR11ko etaparik gogorrena. Salientetik, Pantikosara doan. Guztira, 30 kilometro. Eta pasako gara gure abentura, gure bidai honetako punturik altuenetik. 2800 metrotatik. Tebarraiko lepoa, edo infernuko lepoa. Gaur, 2 taldetan. Joango zarete. Alberto, zerbait irantzeko? Bai, tontokeri bat emateo, baina ez da tontokeri oso garrantzitsua da. Oain, mapa batzuk emango dizugu. Alberto. Bai. GPS ez gain, eta aurreneko kontrol puntua eta gero, nola ez dugu beste aukerarik eukiko, zuekin egoteko eta ura edo jana emateko, hemen jarri izkizuegu nun ardezakezue ura, eta gero, badaude, hainbat errekatxo txiki, markatuta eskazue gutxi gora bera, handikan ura edan dezakezue, lasai asko, eta zuen kamel bakaktu. Bestela, aurreneko kontrol puntutikan helmugaraino, etziata iritsiko, zuek dakazuen urarekin. Kobo, horrena. Egunon, zer moduz? Osondo. Oso masaje ondo? Joder, Tomosko eskua ditu gari. osondo. Zakarrak, pixka zakarrak, Makina, osona. Kobo, atzoko irabazle bezala, zeu izango zara, kapitainetako bat. Gaur. Konforme? Konforme. Hartu. Kutuna salbat. Nebezuna. Hauze. Zerrik aso. Matematika errazak dira. Lehenbiziko zenbaki ateratzen zaion taldean, lau lagun joango dira, eta bigarrengoan, 3. Konforme. Orduan, orain eman behar diazu, beste taldearen kapitainaren izena. Aintzane. Aintzane. Oso. Aintzane. Hartu gutuna zela. Zedez. Zortean. Ja oso zaila da, Nik hemendik aurrera uste dut, estrategiak norberaren indarra baino garrantzia handiago dela. Aintzane, aukeratzea tokatuko zaizu. Zer nahiago zenuke, bata edo bia? Berdin zait. Bai. Zeuk? Lauko taldean edo 3ko taldean? 3ko taldea. Gainerakoak? 3ko taldean. Zergatik? Errazagoa da azkenean manejatzeko pertsona bat gutxiago, ez? Arazoa gutxiago beharra da. Hori da, normalean, Baina arazo handi bat baldin badago. txarrago. Baina, bueno, Aintzane, ea, erakutsi. 2. Venga, horri hona. 3 partaideko taldearen kapitaina. Talde ordinaren kapitaina izango zara. Kobo, zabaldu mesedez, atera eta erakutsi. Lehenbiziko zenbakia, oso ondo. Bat. Segien borrera. Ia ba, aukeratzen hasi beharra daukagu. Kobo, zeure txanda. Niretzat indartsuena, Ainhoa da. Azkeneko 2 egunetan, Einautekin joan zara, Einauten aldeko edo Einauten aldeko hitzak esan dituzu, baina Ainhoa indartsu ikusten duzu. Nire iritziz, bera igual talde osokoen indartsuena da. Ainhoa, zer nahiago zenuen, lauko taldean joan edo 3koan? Berdin zait hori. Berdin zait batean edo bestean joan. Ondo, Aintzane, nik orain papela eta poligrafoa baneuka, asmatuko nuke, zen aukeratuko duzun. Seguro? Ja, 2 ditut buruan, espero dut haber biak tokatzen zaizkidan. Gero ez aukeratzea bestea. Venga, momentuz... Enara aukeratzen dut. Nara, horre hona. Azkenaldian elkarrekin, Bai. bueno, Asko gustatzen zaiten ara, nola den bere izakera, oso pertsona alaia, denbora guztian animatzen nahi da, eta eske momentuz ez du inolako bajoirik euki, nik oso fuerte ikusten dut, eta egia esan bari finalean ikusten dut. Nara, berak zu ondo ikusten zaitu, zuk bera? Ere bai. Bai, psikologikoki oso fuertea da eta fizikoki izugarrizkoa. Izugarrizko emakumea, vamos. Bai. Nik uste dut Aintzane ezagutzeak etapatan
kriston laguntza dela, ez? Ja, pertsona ezagutzen duzu, bakizu noiz bajoiak etortzen zaizkionean taolan, nola lagundu diezakezun, nik uste dut pertsona ezagutzeak asko aurreratzen duela. Kobo, zure taldeko 3. partaidearen izena behar dut. Nire superbikote, Ainaut. Aurrera. Entzane, zeuen taldeko 3. eta azken partaidearen izena. Arri. Javier, Bueno, aurrera. Perkinsa. bai, handi martxan. Bai. Arri aukeratu dut, nik uste dudalako, naiz eta hanketatik ondo egon, bukatu nahi dula etapa, eta oso, mentalki oso fuertea da, oso pertsona, animoak ematen dituen pertsona bat, eta nik uste nahiko oinarrizko pertsona bat dela guretzako. Argi geratu da. Ondoen konpontzen den lehiakideak aukeratu ditu Aintzanek talde urdinerako. Kobo, oso garbi dago, laugarrena? Ni herrikoa. Eskaitarra, ez, Urruti? Sansolokoa bai, Galdakokoa ez, Bueno... Aurrera, Urruti. Zer Urruti, ibili ezinik edo? Ez. Zaintzen apur bat. Gaur bizixiago ibili beharko duzu, Bai. Ibili behar. Atzo demostratu nuen, azkenengo 3 ordutan. Gaur ere Urrutik dena eman beharko du talde gorrian. Kamerariak ere aukeratu dituzte bi taldeek. Unai aur dago oraindik, eta gaur ez du korrikarik egingo. Bai ordea Xabik, osatu baita. Gaur aurretik dagoena ez da txantxa. Indartsuenak baino ez dira geratzen bidean eta aukeraketaren ondoren, taldeak oso orekatuta daude. Etapari gogorrena daukagu aurretik, Formigal eta Pantikosaren artean. Eta 2800 metroan, infernuko lepoa pasa beharko dute. Benetako infernua baina, jetxiera, zoro eta pikoan topa dezakegu. Banoa, astera doa eta atzera kontaketa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Beha gutiak, Jo, nazkarra ez dugu gabe. Arrimo bizia, rakiago, Albanez gamutile! Eskubia! Hora pabegada! Oaz. Eskubi! Talde urdinak ez zuela azkar atera behar, baina ziztu bizian doaz denak. Gaur, nik ere oso osorik egingo dut etapa. Lehiakideek 30 kilometro egin beharko dituzte. Formigaletik hasi eta Pantikosaraino. Kontrolgune bakarra egongo da, Lasarrako urtegian, 8. kilometroan. Desnibel positiboa, 1600 metrokoa. Etapa oso gogorra daukagu aurretik. Taldeak nahiko parekatuta daude, eta irabazi nahi duenak ustu egin beharko du. Nego gunean, nerekin. Gaur bai. Nerekin elkarrekin. Venga, gaur apurtuko dugu maldizioa. 6. ere. Jotake. Irabazi arte. Gaur. Venga, aurroti. Kontuz bastoiekin. Venga, eta hitz egiten, Nik ez dut entzuten. Jotake. Irabazi arte. Venga, equipo. Urra. Markak, markak. Nik. Hostia, da kontuz. Lertuko, Zer modu zarri? Lertuko. Venga. Venga, goraka moteltu, Gauen. Oso ondo, noa? Inbardezuna da, pausua txikitu. Eta frekuentzia. Arrasa, konstantea. Meinu asko da bilontan da kasu egin, Hotza esango dut, burue, Hori da. Burue eta begiak, Hori da. Begiak markan dago, eta burue beste da dago, Venga, lehen partxala lau eta erdi. Oso ondo, Lasai kobo, Bai. Luzea dala, lasai. Luzea eta deno egitzi behar gara, Horretik, luzea dala, lasai. Berrizio. Eira, Alberto, hemen dago, oantxe bertan atera dira, maldaz bera doaz, eta aurreneko eta bigarren taldea, bikoak elkarrekin eta Ibon beraiekin ebai. Aurreneko taldea, gorrik, Kobo, Eñau, Ainoa, eta Urruti. Haiek, haizian esaten, aterako gara, azkar, pixka distantzia hartzeko, eta hola,
Eta, bueno, saiatzen nahi dira, aber karrera buskatzen duten edo jakin zazu. Bai, gero badakite Xabierrek aseran berotu arteankak azaztago izango itxula, irtere goiti beradek eta... Oain goiti bera. Claro, salienteko herri ondo baino. Gero han pixkat, sartzen gaitu ja, bailara, erakiko bat duten bailara aldea, eta hortzeoken baltzetxo bat, lasarra degizena, eta hortzeo kokatuta lehen kontrolgunea. Hau parri! Venga, animo! Ze pasatzen du? Motxila jodidu da, antza. Venga. Eta hor lotzeko aina, ho? Ikusten duzu, nola zuen merezi? Aldaz padera. Guzti egingo duzu, bale? Turruatik. Fuerte estutu, ez da presaik besten gatik, Zeinak. Egon lasai, Ondo lotu hori, Ez, gehiago estutu bada, Claro. Egoazen! Ez, kobo ez! Jarretu, Txotxez, hemen dago kontua bai. Aztek eutzi eta... Pasa zu, kondo. Pasa zu, garri, Venga. Venga, ba, ez dutuko dizut, listo, agua soluzio, bale? Momentuz. Eutzi honi, xatela? Bai. Bale, eutzi hor. Gua, senyor. Bale, zuzena? Tire. Bira zelan dagoen. Gauza kondo ine. Hau nahi dute horizontal pixat, bai? Hau horizontal horrela Hasi eta hori bakarrik egin, kilometro terdi pasa denean, motxila apurtu zaio urrutirik. Olako gauzak euskeria dirudite, baina ez dira inolako euskeria. Egoera aldatu egin da. Bai. Animo, zeuen ritmoa. Bai. Hori, hainkak jabon. Pausua. Venga, animo! Horreza gauzatxue. Hau parri! Emaiok! Venga, gozen. Makila kontuz. Notuaren, pektoralea. Venga, sartu kamizta baruti rozleak eta kentzeko. Hau, hori, rozleak Lasai. Asin geha bakarrik. Zer hartatzen? Makila bat. Animo, ekipo. Zurea. Gau, horrekin, txapela dukan nire da. Bale. Joint. Venga. Venga, argi, esportzu hau jeitxidan. Eta gero tope gora. Kuberatuko dugu ondo orain, Eta gero ja pixkanaka emango diogu, venga. Kontu zurru. Ez, behira berakoan, Behira berakoan. Nu zapatzen deun hori da. Minik hartu gabe, Minik hartu gabe aurra. Ez bagara iristen, ez dugu irabazten. Venga. Kontu orkatiak, ekipo? Venga, ondo egiten bati dugu gauztak, venga, gutako inor ez da jungo gaur, venga, haupa. Bai, hori da, bain, berotu lasai, bago denbora. Pasatuko dira, baina ez, korrika egin. Berdin dira, ez, que van como locos, ez, lasai. Venga, animo, guzti falta. Horra gorria, venga. Eta dator zure terrenoa, ikusiko duzu ondo gero, venga, lasai. Segi beraka, bai? Venga, kontuz, Bera. Ja. Venga. Equipo! Vas, venga. Kontuz. Turru, zelan? Calentando. Subidón. Segundo bat. Ei, entrevista, ahí Venga, kontuz, Arri hemendik, Arri gutxiago da, Hemen aurkatiak merke dauz, Kontuz. Iak ez ditu saltzeko, Venga, a ver, markak. orain arteko joerak. Talde gorria asko azkarrago benut. Gorreka jartzen den bakoitzean, inaut pixka bat geratu egiten da. Eta Xabier ere bai. Eta nahi, Has oído? Venga, markak. Keta. Kusu da jorte markari? Bateran, enara! Batian mugitu behartzeate, batera. Olago da miska bat, Bai, egiten dezuena, batia, partizeko fitxa. Tarri. Ara, el puente. Zubi bat pasa behar da, bai. Goazen atzetik, ez du pena merezi. Beraien bilatza bidea, eta jazta, venga. 3 kilometro terdi, eta bi taldeak galdu egin dira. Geu bakarrik ondo. Pentsatu dute, guk bidea ondo hartu, eta erratu nahi egin genituela. Goazen Jon. Betu, markak. Bale. Bai, marka jarretu, bot? Bai.
Bi taldeak batera doaz, eta biak nahiko urduri gainera. Herrian bueltaka dabiltza, bidea topatu ezinik. Iruditzen zait gaurko etapa ere oso lehiatua izango dela. Baitu, Igon. No, hori datozte? Ikusten dituzu? Eskutatu. Tapa ezatela bera bidea. Guazen aurrera. Venga, guazen. Eta ikusten gaituzten. Ze hostia gertatzen da herrietan. Jere amaika jarraitu. Galdetzen, Bai, Jere amaika jarraitu. Hori. Ikusi duzu ze kalinto jaman duten hasieran? Zertako? Zertako. Burua, Ja, hemendik aurrera burua. Bea, Urruti! Guazen! Listo! Alberto, ikusten dutena da, aurreneko taldea eta bigarren taldea, Tartea. bilak, diala tartekatzen, batzuk aurren, beste batzuk atzen. Iruditzen zait, atera diala, baina bi dana taldek. eman da. Bai, bi taldek. Nire ustez, gaur, aigaitz egiten hauz posta kafetera, norbaiti, gaur kafetera, lertin dio. Vaporea dariola. Oain GPS-en arabera, bigarren taldea aurretik. Hor gabiltza denbora guztin. Bigarren aurretik, lehendabiziko taldea bigarren aurretik. Bai. Ekonomizar, Mínimo esfuerzo, Ekonomizar. Hemen egantik aldan. Bai, venga, va. Gugurea, venga, oso ondo, venga, va. Hortik, Jon. Joder, eta denak atzitik. Hori, esprina, ez ikusteko peak. Hortxe daude, Bai, lasai. Malau aldiz esan duen bezala buru egot. Venga, ekipo. Pixka mesedez, moteldu gonzue. Bai, Ainoa. Bai. Martxa. Denbora hori motxilanakin, ezaki zer, igual pixkator gehiago estutu dugu, eta igual batzui hori gero faktura pasauko diotelakoan, kontu zibiltzeko eskatu digute. Bia, egunen hartan ritmo zein jarriko ote du. Zuba lehutako bezon trebatu. Jarri, erritmoa behiro marka, dena ondo, Venga, harri hau pase ondo. Sí, Xavier, korrakaboto. Danien ezki. Danien ezki. Hori ez pentsatu. Beste galazaztik eta, Nire izorratu ezkoinean, jo. Bai. Danen ondo pentsatu gero. Hoitek. Venga. Hola ondo? Ziozu. Urti. Ritmo hartzen, bai, benetan. Bai. Bajarriak. Oso ondo, bai. Venga. Talde barruan talde bi daude, batzuk gara igual dieselagoak, eta Kobo eta Ainoa beti polborilla utzen direla, eta oso urduri jartzen dira beste taldekideak ikusita, eta beti nahi dute sakatu, eta nahi gabe beti estutzen dute lehenengo kilometroa izan erren. Ni ondo noa, baina dinot, ez duela merezi. Bos segundo gaiti. Bai, Hartu, eta gero tontorretan, inderragaz, emango dio. hori da. Bai. Venga, aukitu gugu gure. Bosto ritmoa zein da. Bidea hartzearekin batera, erritmoa bizitu dute bi taldeek. Urdinak 10 segundo aurrera gotoaz. Harria erritmoa jartzen, baina sufritzen. Gorriak atzetik, gain gainean datoz. Hei, giratzen gara. Hemen. Gure bai, venga! Gure bai! Hauek ikusi ze beroketa duten hasieran, jaisten. Osa, ez zertarako, gelas... No, Equipo. Kobok esan du geldi. Egin beharreko danak aprobetxatu. Zein nola guazen hori da, Egin beharreko danak aprobetxatu. Ura, motxilak. Pues si la tienes aquí. Nio hartu naiz, jendea. Badola, markak begiratzen. Eroak bezala, hori ezin da. Roberto, pixka galdu. Ni oso ohituta nago markak begiratzera, Zu bai. Super ohituta. Oso ondena, zulan egin oso. Baina egia da batzutan. Horten fuerte die, ni hankia dakat kromoin eta hortik hortzago da. Lasai harri, joango gara gure ritmoa. Hei, non dago? Hori, emitxe daukazula. Soltatu da kosturatik. Karo. Bai, 2 kilometro geratzen dira, 2 kilometro. Eta zer egingo dugu. 20 minututan ikusiko dugu, aber nola dagoen. Lasai, Botikin atakot. Berotzeko. Gali. Lasai. Harri, gelitu behar bagara, gelitzen gara. Beitu, harri. Kilometro baina
Beitu harri noa dago, beitu harri noa dago. Astirox, lehen esan dizut Ainhoaz. Harri beti aurren joateko da eta orain atzat dago. Haupa, Harri! Eskola, atera eskola, venga, buen tío. Tiroi eman dizu, hor. Harri, lasai. Baina, esei, venga, Pertsona, gea. Makila, gartu. Venga, makilla, pitxin, venga. Gure, vale? Kontuz! Hostia, Inaut, hostia. Venga, macho! Ainhoa, este garrantzi batez, Adi! Txoin! Ezin gara despista! Venga! Txoin! Joder, txoin, es que minutu Sei, txoin! Vamos! No, ez txoin! Ez txoin! Arreta hori galdu ez dezan, pixkat adiago egon dadin, eskatzen zaio, ez? Guazenitz. Zalean. Hostia. Du, apoia. Makilletan. Makulua da. Bai, makuluak. Makuluakin. Makilletan. Makiak, erabili. Hostia. Venga, lasai urdina, lasai. Masajetxu bat eman dugu. Abisau kontrolgunea, mesedez! Abisau kontrolgunea! Giroia eman dio! Etortzeko kotxea! Itxain! Ya está. Abisuko Ya dut! está, que telefono daukaten. Gero besteak irtengo dira como aviones, Bai. Ez garrasi, norri, Joder, mañan, eske, ezin dezu horrean despista utata. Horuntz. Markak, Venga, Ibiltzen azka. Gora, bai. Marrilla, makuloa barinu nahi baun zueldu niri. A ver, koldo, hemen gari, kopiatzen azu, txanda. Bai, a ber, orgoa sarriak apur bate... Belaunean minatu hau, apur bat baino gehiago. Harria erorian da, koldo, txanda. Ez, erori ez da egin. Geldirik gauzela, martxan hasi garenean berriz. Otzetik berora, golpea mondotxo, takada, tak. Txanda. Oso ondo, koldo, Alberto eta Bilok hemen gaude kontrol puntuan, prestatuko ditugu gauzak eta gure kontu, bain hemen ikusiko dugu harriaren belauna. Txanda eta moztu, bain arte. Venga, guazen. Animo, lasai, harria, ez iztutu mesedez, Estotxu merezi duzu. Hostia. Estotxu merezi ez. Juan, motel talasa, jazta. Hostia, pena bomba, nekaben dios. Bueno, pena handiagoa da, Zatitxo hau. belauna puztu da, hostia. Venga, animo, estás geniatzen. Una, uste ere zagutzen dut, Hostia. Dios. Niste menisko izolatutela. Ja. Orduan, templeu. Gatua. Zenerekin datorren edo zeinek. Pista hau egiten du. Gatu. Bai. Kontatu zean da kobo, ez? Bai. Beti besteetan begiratzen. Bera egin dut gure horren geldituko gea. Bai. Kobo, nola besteetan begiratzen. Bai. Bera egin dut dira gure. Gure horren geldituko Ja, ez da portaera hori gustatzen. Gero, osea, mendizalien jokaera esateu bai, mendizalien jokaera. detaile batzu. Jarra, mendizalien jokaera, jode. Bai, baina, bera jakingo duze... Bai. Baina, ditu portaera batzuk esaten duzula, Ese, zenbat urte dituzu? Beste egunekoa, gutxe gelditu dira, tioz. Bai, zura asuntora. Eta hauekin ez, bide horretatik joan, denak bidetik. Bai. A ber, osea, menditik joan gore ginean tokitik. Ni taldearen osairan pentsatu dut, azkena niretzat harri izango zela, ze bere orkatila eta bere oinak nola zegoela. Ikuste dut harri, alik eta ginen taldea utzi nahiko du. Eta euri, azkena kontu. Euri, azkena naizea eman. A ber, jakin zer. Ozen. Esazen zinetxi, tio. Berotu da. Hostia puta. Dios.
Apa, Ibon. Apa, Hemen dare, hemen daude. Apa, Ibon. Venga. Vale, ben daude, Venga, suave. Kontuz. Bai. Eskarratik niko. Pasatos. Tu diozu, Zaki. Kontuz! Ez gomendio bat esango ditu, bale? Bai, bota. Zuek ez mini hartu orkati eta mantendu. Bale? Animo. Ondo. Venga. Kontuz. Vamos de equipo. Venga, equipo. Venga, vamos, Hoi minutu, bale? Ez, eske, puska guintzaio. Denbora hartu. Vale. Motxilak ez dakezkendu. Joe, pantanoa. Motxilla apurtuako, azite zeixan. Olako bat apurtuako, gauela puta, ez da izelago. Olako prekantze batek, lehen sustenzo, pixkat, ez da, gaina honek urtetan dabe nervioso, emoten dago, ez da ni diru galduakuela, eta urten dago nervioso, urten daude nervioso, eta gero olako batek ia ipintzatxu, amil. Urruti, zaiatu arlo positiboak bilatzen egoera bakoitzetikan. Oain ez du pena merezi aztea. Oain ez du pena merezi aztea, Urruti, zaiatu egoera positiboa bilatzen. Oazen soluzioa bilatzea. Oaintxe bertan koldorekin nik hitz egin dut. Honealdea iziala etortzen eta prestatzeko kontrol puntuan botikina eta dana. Paspare, guazen, rola torren? Vale, guazen. Venga, Jon! Bai. Halo, Alberto. Arri gana. Ari. Eo nahi, guazen. Jon! Gizonena harrigarrize baina ezin harrigarrize hau. Ize menizko apurtu da, naunbeitu nor da bentirek ataldetik. Lako markarik, ikusi begun dino. Apa, tira, segi aurrea. Arria, zuekin noa, bale? Bai. Koldo, zer gertatu zaika. Bai, miratu behuzi da sonera, mesedez. Pasen. Pasenate. Horre honea. Zer izketan. Serio. Zer da? Hostia. Zibixak. Hora menisku gotik, ba. Nola zain. Pintxaso izan du. Normalean ez da kexa hau egiten eta ezin zen. Behatz fotolibri momentuntan dago justo artikulazioan. Mendikan meniz. Jarraitzeko gaiz. Ine? Aguantatzen mugu, Vale. Zazu pixkat? Hostia, hor behatza harri egin dugutan. Hostia, hor. Ina, pixkat da nitzen gara. Pertsonalki ez dut ikusten duen desnivenarekin 20 kilometroiek egiten. Batez ere bukaeran, Pantizokako balnearia jetxera horretan, oso arriskutsua eta kriston harriekin eta belaunarrekin ez dut ikusten. Nola ikuste zea? Segi, berdu segi, Nik esan dizut, Bai. Hau pixkat ikututa dago, lagunduko zu pixkat, eta ikusi, Bai. Oso ondo. Bueno, nik ilusioa asiasiatik etapa hau izan, eta nahi nuke bukatu, ez dakit, animosu noa probatu nahi dut, a ber. Bueno, makinak, eutzi, nekauen dios, Urte. Gaur suerte berko. A ber, talde gorri, honea, bilara. Da, utzi, Jobo! Venga, Bos! Apa, talde. Iru! Bat! Beti hori honea! Venga, apa, Inoa! Pasen lakote! Venga, va, ya. Venga, listo, va. Erotu bai, irakin gabe, ez? Bueno, Hori da, hartu zuk ritmoa, venga. Goprolari, zelaikoa gara, Hasi da izkera. Seguru horra, tio. Bai, venga. Animo, eskak, Bera kremaiera, Bai. Ah, vale. Eso Dios. Ikasta. Jo. Azkenan bere erabakia da eta nik horretan lagunduko diot eta horrela erabakitzen badugu talde bezala jokatuko dugu eta azkenak eratuko gara, hori denen erabaki izan behar da eta talde moduan jokatu behar dugu.
Venga, harrapatu emerituta, Venga. Harrapatzera? Bai, venga. Ese argi. Venga. Oide, karri. Oide, konbentzituta. Burua, burua. Venga. Burua. Ezio bat baina asko ez gehiago ez da. Venga. Lagundu, harri lagundu, Lagundu. Abari bate, abari. Venga hor, oso ondo. Oide gizona. Oide gizona. Animo. Esan, venga, zu erritmora guaz. Venga, poliki, gora dala. Venga, animo. Bost minutuko zuloa dago une honetan bi taldeen artean, eta korriak estutzen ari dira. Talde urdinean, harria lur jotatoa, baina gogo handiz jarraitzeko. Belaunak erantzun ote dion, beste kupeleko sagardoa da hori. Venga, Venga, lasai, harri, lasai. Hani. Venga. Hostia, puta. A ver, pixka behotzen, puta semego. Lasai, behotzen zaizu pizko bat. Venga, lasai, harri, Aupa. Ez astu joku bat ala, Hori da. Ez du asku bizitza honetan, mesedez, Hostia. Venga, animo. Bueno, eskak. Segi zuek. Ez da posible. Venga, animo. Segi aurra. Venga. Segi zuek, A ber, Aitziber naiz? Jon? Venga, Gari? A ver, Alberto nago. Bai, Aitziber naiz, Xabierrek, uste erabaki du. Bai, hementxe gaude, igogera pixka bat, baina izugarrizko mina ematen dio, saiatu da, baina ezin du. Vale, jasota, jasota. Gari eta neu, jongo geha, gu kargo ingo geha. Xabierrekin, bale? Bale, ondo, ni jarrai... Tuko dut eta koldo geldituko da, bale? Kanbio eta txanda. Bale ba, txanda eta moztu momentuz. Gari, aitzi zian, erabaki duela ustea, Zeine? Xabierrek. Nahiko gertu zeude gainea, eta koldo ze jarraitu dezan, guk joni marko dian. Hala, bazen. Venga, Zaindu, Bai. Vale. Venga. Aldetzu eta, Zaindu eta... Venga. Ze pena, tío, ezin zuzu. Hostia. Minari gabe, eres invencible. Bai, baino, hostia. Joder. Minak bere limitea du. baitu, Eta zuratzetik jutea horre, aldapaz gora, motibatzen hau pillo bat. Venga, Animo, Venga, animo. Venga, txuletoi bat, hartu behar du, elkarrekin. Venga, animo, Venga, haupa urdina, animo neska. Vale, agur. Venga, Pena asko sentitu dut. Eta, kriston bajoia, etorri zait. Moralki, galdetu aintzaneri, osea, etorri bapatean. Eta, bueno, eta eskerrak horra aintzan eta Aitziber zaudela, eta pixko lagundu diate situazioa bizkuta aurrera eramaten. Ja, Alberto, hemen Ibon eta Jon lehenbiziko taldean, Xabierren harriaren egoeraren berri jakina diautzen da. Hoxe, deitu zio gaitzik, esan ez, ustea erabaki dula, ustea erabaki. Txanda, benegan nagoa zegoatxe, kondorek aurrea jarritu dezan. Txanda eta momentuz moztu. Gurea. Venga, txanda eta moztu. Entzun duzu denak, ez da? Bai. Bai. Ritmo 5 eta bolita, bale? Harri! Xabier! Hemen datoz. Agari! Hemen gauz! Haupa, Xabier, Zerri hau bizon! Honek, Ez dik nahi gala. gripa haudek. Ez dik nahi. Izan ezin depa gizon. Zer musabe? Bueno, maitxegan ilusioa hause bukatzeko, hause eta gainentzeko, baino. Ezin izan dut. Ire buruak nahi zen. Bai, minak pasez giganta, baino mina ate pasa goni bakarra, baino. Baina horre, Hau mina baino gehiago garrozte. ez tek buruzkoa gainea. Kriston basio indegi. Bai, Baina taulako pasako izan. Baina, ala berdoik. Bai, errak erakutzi ditu. bai, Erra. bai. Ikasteko moduko asko. Pena batzezak, Ikasteko moduko asko. hondikan osoik sentitzen nion da. Bai. Bueno, Erri.
pena pixka bai, hatikan ondo ni joan, fisikamente hondikan sasoiko neon, ikusten ditune baino gezki zeudenak, baina, bueno, babak eta horien nola bala egite tapatzezu eta nola bala aurrera baino, ja behin lesiua fuertexo baldima, ba, ez da eroture egin behar. Batzen hori. Suabe, gure laguntzakin oiko guatxo. Venga, hori deketa. Mantxo. Nahi, gotekin hartuko deta. Eutxiko gorre, animo, ez zer gertatzen da. Nik jarretu ingo dut, Hale, neska gogorra direia eta baten badago da. Bueno, agur, bai. Beren kilometro boste egunean egin da, agarro nago bai. Honetako izan da beste mundu baten sartzia, eta nire buruk nola erantzun duen, eta, bueno, ba, kirol oso politia dela baita. Ez da erraza jakitea non dauden gorputzaren mugak. Harriarenak oso urruti, etapa bukatzen saiatu den arren, haren belaunak kitxo esan du. Muturreraino eraman du soina, eta lasterkaria izan gabe ere oso urrun heldu da lehiaketa honetan. Bere atzera egiteak, Aintzane eta Enarari talde gorria harrapatzeko aukera emango dio. Respomusoko refugiora egotzen ari gara, kriston erritmo bizian. Venga, ikuste. Pausu bizia! Ointxe bertan ikusten nahi dut, beste taldea harrapatu behar gaitula. Anatzen datoz. Beira, handatoz. Venga, gurera, bale? Daukagu tartetxo oso ona. Bai. 10 minutu baina gehiago daukagu, Gu abitu geha gure martxan, tipitapa, ritmo bat markatuz. Eta gu baino 5 minutu lehenago atera dan taldea, hortxe daukau. Etapa emozionantea izango ala Mateu. Hasia, presio. Eta, a ber ze pasatzean. Bira non dauden. Toma! Urduri jarri daitezela pixkat. Atzo, Aintzane apurtu zuen pixatxo bat, Kontuz, ezkerrera. Heldu zen, helmugara pasauta. Ferresegatik, ni gaur egon naz pentsetan, zer egin. Beste kapitainan hori pintzea. Harri edo berari. Horresegatik. Atzo, ez zuen eduki egun oso ona. Antxe bertan ditugu, ja? Eta nik uste psikologikoki pixkat lurjota, beraientzako lurjota galitzeko, dela? Pentsa ze estrategia labilkin buruan, ez? Atzeti joan, reserbatzen, eta haiek urduri jartzen. Entzun ondo. Bai. Burua. Holako lekutan ez bali badu pixkat korrika egiten besteak ingo dutela asko jango digute. Korrika komodo bat, baina korrika. Hola. Venga, oso ondo, ekipo, oso ondo. Venga, korrika ekonomiko, Alberto, hemen hain ez behiratzen, baina berain seinalea galduta omen dago. Honekin ez dut kobertura egin da. Hor, zuk ederki ezagutzen dituzu hango mendik eta. Bai. Da, a ber, izen egidazko hola iritzen zen. Egia esateko? Bai. Gure bin eskatxo hie. Demagun gauza bat. Bai. Demagun gauza bat. Enara da Aintzane iristen dia, helmuga, aurrena, txapeldu. Bale, zorionak. Lau dauzkau. Bai. Lau dauzkau. Zein juten etxea? Zein izendatuko be? Bin eskada de bakarrik izenak emateko? Aukera izan ezkeo igual indartsuna etxea. Noski, oain bai. Heldu dira bi taldeak Respomusoko aterpera, 2100 metrotik gora. Ia batera datoz, eta urdinek etapako azken iturrian gelditzea erabaki dute. Talde gorrian, denborarik ez galtzeko, aurrera jotzea erabaki dute, baina haut urfalta sumatzen hasi da. Hau, edan daiteke? Edan daiteke? Bai. Ostia, nik ez. Espada. Etigo nuke, Segon gara lehen esaten ez, etxostia. Baina, udala 5 minutu honga bilan, Da, txandura beharri. Hostia, macho. Txandizue. Espere. Zema denbora dagoaz. Urrengo ura. Ura, lako hauetako egosein izango da. Baina lago urdina. La madre que me parió. Hemendik ordu batzuta,
Minutu bat, ez? Ozean, Einaut, egon gara iturrian, tío. Ja, macho. Vale, zuzuela behar, gura betetzen. Joder, esan dugu. Haupa ekipo. Nik ez tea pito egaitzen. Jotake! Irabazi arte. Eskatu arte. Mierda, Segiz, ez da hemendik. Eta marka hau hemen badago? A ber, Sortik izan daiteke? hemendik gaude gutxo gara, bera. Bai. Orduan, eskubitalein behar da. ¿Sabes? Mira. Guazen hemendik. Tenemos que coger este camino. Entonces, por eso te digo, hemos subido demasiado. ¿Ves? Este lago, estamos por aquí. Ya. Tenemos que haber pasado entre los dos. ¿Y qué cogido para cruzar la presa por allí? Claro. Y por allí era Esa es. Por el otro refugio, tenemos que haber ido por ahí. Exactamente, bueno. Pero tampoco es chatarra. Venga, que no tenemos tiempo, estamos en una carrera. Bai, baina. ¡Ánimo! Sí, muchas gracias. Gracias. Aupa, Agian galdu dingo ziren igual, Uste zaiean atzen. Bai? Bai, agertu dira. Agertu dira justo hor kurban. Bai, hitz egitea eta baz. Zeitza, tío, jo. Agarratuko dugu. Gurera, bale, gurera. Ontxe datoz. Ainhoa eta nintzane. Sisko eginda noa. Ni neu, taldearen erritmoa jarraitu ezinik. Apeneska, oso ondo galdu bari. Apenara. Barre hori galdu bari oso ondo. Aupa. Venga, zuk esan, gelditu barra bali da, gelditzen gara, Eta masaje bat emateko, lo que sea. Eskenean hainbeste kilometro. Ondo noa, zera bizkona. Ja. Nekatuta, tio. Egon. Doni. Eako martxa, Bueno, traktore zarrapene martxan, Bai. Beira. Sustitutu gehiago, Aurreko dauzkagu minutu batera. Eta inara, trator hementxe, do. Horentxe, bi taldeen artean, 3 minutu. Bai, eskaz. Atzekoak asko zer indatzu gautaz. Bai, nik uste baitz. Daude besteak. Venga. Ikusi zenbaren berak endu diogun, ez? Ikusten dugu aurreko taldea. Venga, oso ondo goaz, venga. Ez que nervia pintzatzen dit, ezin dut giratu eta... Venga, 200 metro positibo. Faltaria, animo. Osa, goaz superondo enara. Bale? Bai, zinean kekinta hori ondo noa, baina... Zina egiten dit, tio. A ver. Oie, seguro, lauak ez dijo astela denak ondo, osa, que las, venga. Buru, karri motxila, venga. Ez. Baitz ba, hostia. Eman. Baitz ba. Hemen goaz oso ondo, Osa, que 5 minutu, eta goian gaude, Ez, Kobo, ez. Kobo, ez, señori. Ez, señori, Kobo. Katxo bat. Lebastan nahi dut, Urduri dabiltza gorriak, urruti motelantxean datorrelako eta batez ere urdinak oso gertu dituztelako. Jarraian, etapako zatirik gogorrena eta arriskutsuena zeharkatu beharko dute. Tebarrai edo infernuko lepoa. Astiro, tranquilidad, Una caída es perder carrera y la vida igual, Hori dago esan biharri, bale? Joder, hemen idiotzaz pentsatzen nahi. Osatu mendia, Hauen mendia da. Bai, baina errespetua izan bartzaio, Bale, badakigu guztiok hori, Venga, hori badakigu, bale? Baina, azkarrezte. Venga, azkarra pentsatzen zaigu, bale? Venga. Bainara, máquina. Buah, me duele aquí mucho. ¿Dónde? Me voy a quitar esto, ¿vale? ¿La clavícula? El trapecio, creo. Bueno, entzane. Wow, ze. Merezizun ala merezizun? Animo, enara, ez da gertatze. Jo, ez Zuk itxe egiten, askatu. Hau ez nuen zautzen, eta guan itun hemen egoteko, eta jo. Zeragarria. Pena. A ber, errekuperatzen den enara. Pixkat, sorbadotik, jo. Arkaitzetan apoiatu. Bai. Arkaitz puntetan apoiatu, bai? Bai, baina ez urru da, hori da. Mendik marrutatzen. Buru, konfiantzarekin. Esquintze batekin eta tendinitis batekin, halako terrenuan tentuz eta kontuz. Buru, konfiantzarekin. Bai, si. Venga. Hau ez da beste lekuentan, baino zaila bakorik egin. Bai. Hemen dator. Que hay que tirar de él un poco. Hori da, venga. Que si no se caga, hay que tirar el gancho. Hartu, 3 metro aurrera bista, eta venga. Venga.
Pausua ja, neurtuta horretik, Venga, oso ondo, baina. Lehenbiziko taldea pasa da eta une honetan, bi taldeen artean, 3 minutuko aldea dago. Ez dakitena da zer gertatzen zaio Inarari, masaje bat hartzen ari delako. Denbora galtzen ari da. Jon, gun martxengo, bale? Bai, jarrituko dugu. Venga, Ibon, Aldegu, Dagoela, hostia. Venga. Pista beti, pare bat metro aurrerago, bale? Pista. Eta ja, aurre ikusten, hankan jarri behar dugun. Bale? Tik-tak, tik-tak, gauz txikia. Egitan, bizkorra, Garria dela lekua, Mundu guztia diño. Minik esartzeko, bale? Aquí guztio, venga, iziletan. Que hay aquí una caída y hay un abandono, joder. Venga, beti kaidetan, eriotzan da pentsatzen. Kontzentratu. Norbait errepetago egiten baldin Bueno, momentuz, batxi baina aruz geizten, eta erraz doaz, oso erraz. Baina egia esan da atzeko taldea gu baino indartsuago ikusi ditut. Ikusi GR amaika. Kobo, berotu bat, Media vuelta. Vale. Edan, Jon, begira, Hor daude, bai. kolda horretik, Inara intzane, eta itzigo, ritmo honean, Txarren egin dugu ja, Jarraitu. Kontuz, Bai. Batxi bainako errefugioa. Animo. Opa. Hementxe marretxoak. Ondo gazie. Inara, zemu zoazte? Bueno, ondo bantxo, geizten. Geizten, entzan ez dago ituta harri hauetara geiztera. Fizikoki ondo da? Bai. Bueno, igual pizko kuadrizegia ja kargatutak ez da geizteran, hori azkenean. Entzane, zemu zoaz? Angartia. Zeko herri zeltza? Jetxearo hau, mortala jetxera. Bai. Zizan tentsioarekin nahiago etigo mila aldiz. Bai. Muskularki ondo zuaz? Bueno, orain estiratu ondoren noain hobeto. A ver, venga, tira. Beloneko binez edo... Eskuabizezak, ditut. Ja, bueno, venga, tira, venga. Bai, venga. A ver. Inara! Orai! Inara, zeu zemuz? Ondo! Ondo! Horrek! Minik ez, inon? Bizko ez zorbaldin, baina, bueno, orain dena mamarra dago, topea! Huevo! Opa! Venga! Venga, izale! Joder, Jon, emakume hauek akabaztu gaitu. Bai. Erritmo itoa dakarte urdinek. Aintzanek buelta eman dio egoerari eta ziztu bizian doaz gorriak harrapatu nahian. Venga, izale! Venga! Badago, Badago ja hor, Urdinak eta gorriak azken 2 kilometroetan. Laukoteak bikotearen presioa nabari dezake. Naiz eta pantikosa hurbilegon, inork ez du hemen erritmorik mantxotzen. Nik neuk lan asko ditut. 30 kilometro baino gehiagoren ondoren, Enara eta Intzaneren pausoari eusten. Hemen honek esate dit 200 metro eta hortikan ikongo Alberto. Hemendikan egongo hemendikan laizter ikusiko ditu, ikusiko zu. Aterpera iristen. Neri ez eitu, Noa. Zantzatozte. Na. Opa, neske! Guazen! Venga, Ino! Arañaut! Venga, espriña! Hau bat alde! Zorionak! Laukote! Zorionak! Apa, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ahí está. Eskerrik asko.
Urruti, aizea, etortzen? Berantza. Ai, berantza, beti zeo, egunero bakazu aitzakin bat, eta zeo zerren, eta... Kines paketea hementxe daukat. Bai, ez? Egunero, izili zion, da, beira non dagoen, balnearios de Pantikosa. Ez dut nire burua perdioen ikusten horretzen momentuan, ze ikusten ditut beste lasterketari batzuk, kriston fisiko ona daukatela, eta gaur adibidez demostratu didate, ni baino puntu bat gehiago daukatela, seguro. Ez aldegu esan, sartuko ginala uretan? Nik ez. Bai. Sartuko ginala uretan? Hankak bai. Hankak sartuko ditu lazera. Hartuta, Gero? zai asko, danak kenduta, bota. Beldurrik gabe. Bihar etaparik ez balego, seguro. Hanka bai. A ber, Ainhoa, errepikatu zazu hori, a ber, hitz hartuko izut, a ber, errepikatu. Bihar etaparik ez balego ureta sartuko nintzala oso. Hitz hartze izut. Bai? Bai? Toaia eukita hor, bai. Ja, hasi zea ja, bata. Ez, benetan. Zesan dezu? Benetan. Errepikatu zazu? Bihar etaparik ez balin baneukat. Bihar etaparik ez balego? Sartuko... Ureta. Etxo. Ba. Zor! Ei! Esprinik ez joan. Ei, lasai, entzane! Oaia! Zer, entzane, joan, esprinik jotzen. Eske... Zuzena, zunekin bukatu. Venga, Hostia! Venga, bikote! Apa, bikote! Apa, enara, venga! Venga! Oso ondo! Apa, entzane! Apa, enara! Venga, bikote! Venga, entzane, bazen gora! Oso ondo! Oso ondo, lasai! Oso ondo, bikote! Apa, Ibon! Apa, Ibon! Zer, aldatu o pizkeak igual? Zela nahi, Ibon? Gogorra zari, neska. Zorionak. Zerrik asko. Zorionak daukote. Zorionak. Eta zue bitu ere bai, bale? Oan, hau zerratik ez dutu gaituzu dolo honbeste. Espina, bukatu behar genuen. Galtzea baino indibidu. Horreko gatu eta hona astutun behar. Alik eta denbora gutxi. Zorionak zuri, Ibon? Holo, edarki. Ondo, Etapa gogorra. Gogorra moralki, psikologikoki. Joia gaur izan dut, eta fizikoki ondo nago. Ni indartsua egotea, bai, azkenean taldekideek hori ikusten badut eta pertsona indartsu bat kendu nahi badut erditik, nik uste dut aintzane ordez ni aukeratuko nagoetela. Baina, bueno, ez dakit. Beraiek erabakiko dute, agian aldrebes egiten dute. Ez dakit. Eske, nik uste dut, fuertearena biok oso antzekoa gea. Gertatzen da, terrenoaren arabera, ez dakit biharkoa nola izango den, jendeak ez dakit zer ingo duen. Etortzen dana, etortzea. Bueno, zoriona da noi. Eskerrik asko. Zoi lauroi, eta zue pilu ere bai. Eta zertan hasi aurretik gari. Xavier, harria gozarrena, nola da? Menisko hori, oso gertatu? Xavier ondo do. Gertatzen dana, horre ematen du meniskoa eta belauna birrutin zaiola. Orduan lehen da bizi gela jarri dugu, medikorekin egon da, antiinflamatorio batzuk eman dizio, analgesiko bai, benda kompresio bat jarri dugu, eta honitzen behar dugu pixkatxo bat, bilarko eguna beste ikerketa batzuk egiteko eta deskartatzeko beste gauza batzuk. Parea, zer moduz? Egun zaila ez da? Bihurria eguna. Zaila. Zaila, bai. Ia, gaur protokoloa bukarakoa pixka bat aldatu egingo da. Txapelduna ez dugu bukaeran izendatuko. Oraintxe bertan. Esango dugu, txapeldunaren gaurko garailearen izena. Noski, zuen lauretako bat izango da, nire ustez, beti gora, gero eta hobeto datorren, korrikalaria, azken eguna betan, marraren beste aldean egon dena, alegia, alderdi honetan egon dena, eta gaur, ez dakiz zergatik, gero azalduko dugu, baina ritmo egoki bat jarri, eta hantxe egin. Dena zana dago, ezta? Urruti, gaurko txapeldu. Saria bai, baina eragozpen txiki da. Laurok erabaki behar duzue, orain,
zeinik nahi duzuen jarraitzea. Baina ez ohi bezala, arrisku taulak erabiliz. Zeuek, batzar bat egin, orain, pare bat minutuan, eta izen askatuko dizuet. Ta ados, jartzen ez pasarete, Urruti, erabakia zure izango. Pare bat minutu dauzkazu. Pentsatuko du bakoitzak izen bat, bere kabuz. Bakoitzak. Izen bana esan, eta empatea badago. Azkenean da bere erabaki bat, nik uste dut. Ni batuko du nire. Ni jarrituko du nire etxean batean. Eske ez dakit nola funtzionatuko duten. Bakoitzak. Adibidez, gaur joan garenean, zuek erritmo gehiago daukazula, ni hor pilo bat oso eroso sentitzen naiz. Aldrebes nagoenean. Ez dakit. Oso bat, nik izan dut bakarrik kontragoa. Arroio txarrak zapatu izan behar. Ez ateratzen benik. Sin más, momentuz, bale? Nik enamaten ditu bideoetako bat jutea, porque ez dakit, kariño duzu. Gai amaten ditu. Ondo, listo, argi dago, venga. Izenik ez esan, hori lehenbiziko garra, baina erabaki hartua daukazue, Urruti? Bai. Bale. Zestankera hartzen diozue, parea? Ez dakigu. Ez dakizu ez da? Ze kriterio jarraitu duten, erabakia hartzeko eta Bueno, Urruti, nor jarraituko du bidean? Enara. Nara. Aurrera. Ni neukan argi, zein izango zen, aintzan edo ni izango ginen. Ez nekien taldeak zer erabakiko zuen. Eta esan dutenean, poztu nahi noski. Ni hemen jarraitu nahi nuen, eta hori pena handia aintzanegatik, ze berak ere kriston gogoak zituen jarraiteko, eta oraindik indarrak zituen, baina bat agurtatu behar zen, eta erabaki dute haiek nizatea, eta pozik ez. Zer Urruti, asko kosta zaizue edo... Bez, holango erabaki bat ez da inoz erraza eziten hartzea, ez? Da, azkenean, ordu asko dira, egun asko dira, eta ja, zenbat eta beste esatea, ez da fasile eta gatza bihurtu jako, baina, Pentsatzeko biera daude, guztiz errespetagarriak biak, aukera hau, zuzenean, zeuen kontra joango da. Nik oraindik ez dakitena da, kirolariak, zelan pentsatzen dugu. Batzuk alde batera jotzen dute, gogorren kontra irabazteko, eta besteek gogorra ez, nik irabazi nahi dira, eta fuera. Enara, gustura? Jode, oso pozik. Oso ondo. Bueno, Aintzane, onaino iritsi zara, bai? Bai, onaino nahiko ondo, Eman behar dizut, aukera, agurtzeko. Bai. Ez, oso ondo pasatu dala zuekin, oso esperientzia polita izan da, eta nahiko urruti bitxi naiz. Egia esan esun pentsatzen, onaino iristea, eta horrekin egiten nahi. Gustura ibili zara? Bai, oso asko disfrutatzen dut, asko. Gogorra ere bai, ez da? Bai, momentuak izan dira, momentu txarra, momentu beak, benetatik, tentsioa, dena, oso ondo onda. Oso onda, prueba musulman da, vale? Ondo segi. Gari, Alberto, ondo ditzane mesedez, Ondo ibili ditzane, Hasieran hasi ginenean Irunen eske ez nuen pentsatzen. Honeaino iritsiko nintzenik. Kilometro asko izan dira, egun gogorrak, eta nik uste dut, eman dudala dudan guztia eta gehiago. Eramaten dut, esperientzi bat, zoragarria.
baina nik gustatuko ditzake, ez dakit, irastea enara. Enara ze ez da bakarrik zein den fuertena baizik eta nik uste pertsona bezala ere balore batzuk erakutsi behar dituzuela eta mendian adibidez nik uste hori oso garrantzitsua dela. Zerbait falta zaigu, ezta? Bai. Zer falta zaigu, Kobo? Beren oparia, ez? Urrutiren saria. Bai. No, gaur saria ere ezberdin izango da. Sari, mardula, non gaude? Balneario Pantikosa, ez? Bai. Pantikosan gaude, inguru paregabea, begira ze laku zoragarri, leku hau ezaguna da, hemen goimenditatik, datozen urekin, egiten diren painoak direla eta, Urruti, hemendik atera eta hor beratzen jartzeko modu izango duzu. Lasai arraio jarri eta antxe. Masajea eta baino. Perfecto da? Asko. Zerki, txalo bat, ez da edo? Eta orain, aukera auki ezkero konbidatuko zenituzke? Laurak. Seguro? Fijo. Baina, errekuperatu egingo dira, Bi erregurra dator, Gaur ere, eta orain dela egun batzuk ere egon dira, eta... Bueno, Laurak baino etxera zurekin? Bai. Venga, deno baino etxera. Baino etxera. Orain, aprobetxatu. Eta nahi baduzue, gaua luzatu bihar jai egingo duguta. Nik ez da, nik nahi neban gerra bixar. Bai. Nik ginean ontsi balena xure jun, eta bixarrozta gerra, benetan. Ondo topatena, eta ondo nazen bitxartin aurrera. Bai. Eta orain, bukatu horretik, zuek ara zoazte, ni ere bai, baina lehenago baldakizu zer egin behar dudan. Hemen igeri. Inor animatzea alda. Ega, Jon, Fernandez, etorri hona. Etorri. Jon da bio. Bai. Modako bigotea, sartuko bega. Bai. Inor animatzea alda. Norbaitek hemen izenik ez du emango, baina norbaitek promesa egin du bihar eta parik ez badago, baino hartuko duela. Nork esan du hori? Pauso bat aurrera. Entzule egin dut. Itza betetzeko da, Pauso bat Itza aurrera. betetzeko da. Pauso baietz. Beteko dut. Gubi hogin putzura. Venga. Gero putzura. Azorgin bata. Bai, pentsatu gabe. Zein sartu da? Oi, bonda. Ja! Euskadi! Abainoa! Apa! Ahora Toalla bat! Zer martxa gara meguna. Jon, paratu. Puta horkatilla, su puta. Zergaiti libratu nizun. Venga, indartzena zarelako, hostia. Bakarre bat ez da torron. Ja hori. Funda beraldea eta galduta da. Galduta. La GR11 va por aquí. Hauin. Negarrak ez du balio. Zer moduz? Tampoco hasta la polla. Aurrenekoa da, aurreneko. Osasunatak edat. Animo enara. Juan kontrolez kanpo zabiltza. Justu kontrolez kanpo zabiltza. Gaur eurra eman bakarri. Dortxala perdidoko gailurren zeok eta badakizute. Tapat. Hori da. Geldi, esartu. Bere buruak egin diola. 285 kilometro. Burua gora.